irakurtze duanean, bizka lotxa mati dit, baina, bueno, orain animatuko naiz. Aita ama, anoetan egingo dut debuta, txikitako beste ametsu bat beteko da. Oraindik gogoan daukat amarako dorre puntatik ikusten nituela relaren partidu guztiak. Amona hor bizi zen eta, herrikitan nago momentu hau bere izenean inoiz baino gehiago disfrutatzeko. 15 urte eta gero erronka guztiak borrokatu ondoren prest nago zaren aurrean jokatzeko. Herrikitan nago, anoetan nire bigarren txea zapaltzeko. Lasai, tentxo pixka batekin eta Bernabeun bezala oso kontzentratuta. Aukera iristen bada, prest nago zaletu guztiekin garaipena lortzeko. Oso sentsazio polita da, hiri, probintzia eta sentimendu bat representatzea. Hore bat da, gaur eta hemen aukera polita hau eukitzea. Baloia ondo jokatuko dut, defentsa egoeratan serio eta sendo egongo naiz. Eta aurrera igoko naizen bakoitzan arrisku handiko jokaldiak egingo ditut. Beldurrik ez, tentxo gutxi batzuk bai. Baina batez ere txuri urdin elastikoa janzteko gogokin nago. Ni haien naiz, 1987tik txuri urdina eta realzalea morratua. Eta kolore hauek pasio handiarekin edonora eramango dituena. Mila esker, hau parreala, debuta anoetan. Hori da, gurasoei... Piskat emozionatzen naiz, bai. Gutun politia benetan. Gurasoek, etzekiten, zuk gutun hori idatzi zeniela beraiei? Ke ba, gainera, kasi igual duela 2 urte erakutsi nien hau, eta urte asko ekitutola izkutuan. Hori izan da, zuk barruan gordeta zenukan sekretua, ez da? Zergatik idatzi zenuen gutun bat, haien? Ba, bueno, nirengo partidua zan, eta hor zegoen Imanoli Barrondo taldeko coacha, eta aurreko gaban pixkat igual nervioso negola ikusi zuen, eta bueno, nire logelara gerturatu zan, eta lasaitzeko eta intentsitate hori pixkat jisteko, hori gomendatu zidan, karta bat idaztea, gutun bat idaztea,